Berrian egin ditut praktikak eta bai, aukera izan dut komunikabide bat gertutik ezagutzeko. Berrian egin ditut praktikak eta bai, euskara zuzen idazten ikasi dut. Berrian egin ditut praktikak eta bai, askotariko albistei eman diet oihartzuna askotariko formatutan. Berrian egin ditut praktikak eta bai, taldean lan egiten ikasi dut. Berrian egin ditut praktikak eta bai, aurten zuk ere egin ditzazkezu.